Goatzen zeharka diataz? Gogoratuko naz ba. Bai, zelako uda pasatu gendun, eh? Ja, baina oso politxak, ez? Politxe. Momentuk. Ni goatzen naiz Urgulen ez dakit. Urgulen entsaio bat egin Hori da, gendun. Urgulen entsaioa. Eta gero Eta gero grabaketan, Balbemendi egin zen lekuan, ez? Bai, ostras. Oiartzundik junda, Bai, zelan zeukan izena? Ai. Oso leku polite, ai, Bai, ama. zoragarrian, behian Artikutzan. Artikutzan, Hantxe. Artikutzan. Bai. Bueno, zoragarria zan. Maitagarrien papera egiten, Bai. akordetan nazu. Olaria. Ni neskan holako, bueno, danak genituen holako belarrik. Holako sasi baten Fantasiazko modukoa, pelikulako ze hori. eta holako Ni atzaparra batzuk klik, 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 Bai. klik egiten. Bai. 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 Eta gero zuk hegoak zenituen. Bai. Eta hortxe gelditu zan. Zoragarria pelikula, ez? Pelikula Jo. polite. Bai. Batera lan egin genuen lehenengo aldia, ez Bai, da? nik uste dut baietz. Bueno, ja goain kale egina genuen ja? Nik uste dut Bai, ezetz. ez? Bai. Ez da? Baina ai. Ja, nik ere ez dakit. Igual bai. Igual bai, nik uste dut goain kalen pixka aktore, zu igual aktore. Igual Ze ni gero ni aktore, zuzendaria hori da, izan eta gero zen. ja zuzendari. Eta zu Goenkalen hasi zinen? Ni Goenkalen Hasi hasieran, ez? Ba, hasi nintzen 99an igual. Bai. Egon nintzen pare bat urtez, gero kanpoan egongo nintzen beste 5 urte, eta gero barriro deitu zidaten, deia, komisarioaren papera egiteko. Ja, hor super ondo egiten zen hura. Pila bat Eta gero gustatzen zitzaidan. jarraian, ba igual 11, 12 urte jarraian, o 10, naz akordatzen, Oso txarra naz, ni denbora kontatzen. Eta akordatzen naz, batera, bueno, gutxi eukin gendula aktore moduan batera, baina gero zu zuzendari sartu zinen. Bai. Eta zer, hori nahi Bueno, nizun ba, galdetu, zelako esperientzia? Oso ona, oso konplikatu hasieran, ze ni neon, ba hori aktorek zuzentzen Balbemendi lehen aipatu dugun horretan Xabikin, eta goatzen ez beak esan zila, eta ze Goenkale, eta esan nuen, bueno, Goenkalen bai, baina Goenkalen sartzeko ja, ba, erronka handiagoa izan beharko nuke, ez? Aktoreak zuzentzeko ja holako esperientzia batek neukan Benta Berrikin. Benta Ba, aktoreak Berrin egon ziren zuzendu, zuzendari. Garbi eta gu ginen aktore zuzendariak, eta gero zegoen Joseba Garriazabal. Ah. Bera zala zuzendari, eta orduan, klaro, nik aktoreak zuzentzen nituen, da gero joan iten zian platora, eta ja ezin nun gehiago ezer egin, ni nahi nun ja erronka handiago bat. Claro. Eta goatzen ez ja bere hori esan niola, ni gustatuko litzaidakena da, bai, ikasten jarraitu, eta nire karreran ba aurrera egin, eta salto kuantitatibo, kualitatibo bat eman. Eta, bueno, ba, planteatu zuten bere laguntzaile izatea. Eta gero ja bera hasi zanen Zorion Perfektua pelikularekin, Bai. geratu nintzen zuzendari. Eta ze aportatzen dio aktore izateak zuzendaria izateari, eta aldrebes, ze ikasten du aktoreak zuzendaria izatetik? Bestela, eh? Ez, oso erresa da. Aktore izateak zuzendariari, ba, aktoreak hobeto ulertzen dituzu, barrutik hobeto sartu zaitezke, nik uste dut, nire kasuan behintzat horrela, niri oso erraza eta naturala egiten zait aktoreak zuzentzea. Ze hor kolokatzea oso gauza normala da. Eta oso ondo ulertzen dituzu beraien zalantzak, batzutan ba, ematen du aktorea bakarrik dagoela hor hitz egin, eta aktorea dauzka 20.000 kezka, galdera, urduritasun, Bai. ez? Eta zuri zuzendari bezala aktore zearendetik oso normala iruditzen zaizu galdera horiek erantzun beharra, bere kezkak, bere gaizki atea da, ondo atea da. Bai. Aktorea hor dago, baina ez da bakarrik. Bai. Gauzak esan eta sentitzen ditun bat, baizik eta pertsona bada, profesional bada, berak ere jakin nahi du gauzak nola doazen, eta zatika grabatzen duzunean, ba, importantea da aktorearekin da zuzendaria elkarri informazio hori edo sensazio horiek transmititzea. Eta gero behin zuzendaria izan da aktore papera hartzen duzunean, oso ondo ulertzen zure dituzu kanpokoak. Oso ondo visualizatzen duzu kanpoan dagoen soinu teknikari hori, kamerarekin dagoena, argiarekin dagoena, eta hobeto ulertzen duzu, ba, beraien beharrak, beraien denborak, ez direla beti zure denbora eta behar berdinak. Bai. Eta ez dakit, ekipoago sentitzen naiz ni. Ni kanpoan egon naizenetik, orain joten naizenen edozein grabaketetara, daukat pertzepzio irekiago bat bezala besteen lana gehiago sentitzen dut. Beraiek gabe ni ez naizela ezer. Ez, ez nago bakarrik nere personajea, nere testoa, ez dut esaten horrela daudenik, baina horrela, ni nere kasuan irekiagoa. Zu, nola sentitzen zera aktore telebistan? Ba, aktore telebistan, ba, bueno, nik telebista, zera, medio moduan ez dut inoiz asko maite, ez dut, Ikusi izan ditut gauzak, baina bueno, ez nau zoratzen. Gehiago gustatu izan zaizkit bai zinea eta bai antzerkia gehiago. Baina telebistatik asko, asko, asko ikasi dut. Ematen dizkizu tabla pilo bat kamera baten aurrean, gero zinean oso baliogarriak direnak. Ez dakit, martxa bat, ze velozidade handiz egiten da lan, eta emaitzak izan behar dira ahalik eta hoberenak, ezta? Eta, bueno, sentidu naz ondo, Nik uste dut, kontrolatzen dudala apurtxo bat medioa, erronka handiagoa da niretzako antzerkia, adibidez, eta komedia bada are gehiago. Baina egin izan dituzu, nik gogoratzen naiz, Camping Gas edo, ez? Bai, Camping Gas, Camping Gas eta Kontxu, Lapurzuloa egin genuen Ah, hori zen Kontxu Odriozolarekin. Bai, hori da. Zuzendari moduan ez naz ibili. Igual, klaseak emoten, umeei eta bai, baina zuzendari moduan sekula be naz ibili eta Baina erronka bat iruditzen zaizu, osea, gustatuko litzaizuke? Erronka, bai, eta Zutzat, esan nahi ardura. dut. Ardura, bai, ja. Nik ez dakit, beti pentsa izan dut oso txarto agintzen dudala, agindu edo bideratu edo Bai. Ez dakit, ez dute inoiz Ez que nik proba uste egin. diferentia dala, ez? Bai, ez da antzerki baten zuzendari baldin bazea, azkenean zuk sortu duzu obra, aktoreak, entsaio prozesu guztia, hor daukazu ardura hori, aginte hori. Goenkale batean da ekipo pila bat daude, gidoilariak, realizadoreak, produkzio guzti handi hori, aktore guzti horiek, orduan hor zu zaude pixka bat gehiago taldeak, eramaten noski daukazula zure bisioa, baina ez da zurea, da ekipo batek daukan bisio bat, ez da garbi dagoela, hori kontatu nahi dela, eta makinaria honen barruan kontatu behar dela. Ba, horretan igual kapitaina izatie da. Edo Ardura ikastea handia. beste batzuekin ere liderazgoa eramaten, ez? Ez dala zurea bakarrik, nik nahi dut hau eta goazen, zer igual da gehiago nere pelikula bat, baizik eta hemen ekipo lan bat nola Eta denok entzutean, bai. ez da beste. Hori da ikasi nuna, eta gero plazerra, ez? Gidoilariekin egoten, realizadorekin. Hori izan zen, nik uste lujo handiena Goenkalek zeukana, ez? Holako ekipo handi batek. Baina Madrideko telebistan ere holako ekipo handitan lan egin duzu zuk, ze azkenengo esperientzia handia izan da zuria, ez? La Casa de Papelekoa. Handia. Oso ekipo handia da. Polite zein gogorra, esan behar da. Ordu pilo bat, gainera etxetik kanpo, utzi behar duzu zure etxeko gozotasuna eta beste leku batera joan ezagutzen ez duzuna, ez duzu jendea ezagutzen, ez daukazu ezagunik. Eta, claro, ni pertsona moduan horrek asko babesten nau, ni oso gustora nau hemen, precisamente horregatik jendea ezagutzen dudalako, eta familian, da, lan egitea familian ia ia. Eta han, ez duzu inor ezagutzen, zauz bakar Baina pentsatzen dut han ere pina ingo dala nahiko erraz, Gero ez? bai, konturatzen zara dala. Bai, familia horiek berehala sortzen diala. Sortzen dire. Bai. Eta alde hortatik, oso gustora ibili naz, oso gustora. Lan oso gogorra. Gogorra? Zer Goenkale eta gero gogorra esatea? Baina Goenkalen akordatzen nau, bueno, hiruretarako da etxera joaten ginela, ez bazegoen ejeren bat, hortik kanpoan grabatu behar gendula. Baina hemen, igual 12 ordu jarraian, goizeko 6etatik, arratsaldeko 6 edo 8 arte, gehi karabana guztiak etxera joateko, eta konturatzerako ja gaua zan, eta Ikasten gaueko hurrengo egunekoa ikasten, eta ganera gauza potoloak eta pisu handikoak. Eta eskatzen zizkizuten gauzek, testuek, holako testu potoloak, bitxu antzerkian igual emoten dozuz pare bat hilabete, holako testuak ondo prestatzen ba. Egun aste batetik bestera eta estresa handia, nik amets gaiztoak eukiten nituen, horren kontura. Zenbat denbora egon zinen grabatzen 6 jarraian? hilabete. 6 hilabete horrela, ritmo honetan? Horrela, horrela. Eta gero asteburuetan bat etorten nintzen antzerkia egitera. Ze, claro, baldintza moduan nik esan nuen, bueno, nik, errespetatu behar doztazuez boloak, antzerki boloa, ze niretzako hori oso importantia da, deko konpromesu bat. Baietz esan neustien eta horregatik hartu neuen. Ze ezetz esan eskero, ez neuen hartuko. No. Zoragarria da, Koaderno zuri niri iruditzen zait, ez? Oso, oso, oso lan ona. Eta egin gendun lan handia tripetatik ganera, eta pare bat hilabetez, eta orduen jo, dana ustea, Madrilera joateko, Antena 3eko, zera, Serie on batera, egie da ona, oso ona, baina, ostras, bestetik, ba, ni IKA taldeagaz ba beti ibili naz, eta badauz hor lotura handia, eta, jo, Bai, loturak eta ardurak, esan nahi dut norbaiten konpromezuak, ez? Bai. Esate duzu Agurtzane Eta Intxaurraga jarri du hor bere oso aurreratuta, ez? Ja oso aurreratuta, estrenatuta, bolo pilo bat martxoan, eta esan dut, oh, nik ezin dut hau itxi, ezin dut. Eta soroen moduan ibili nintzen aurrera eta atzera kriston logurea pasatzen, baina azkenean egin egiten duzu. Bai. Esaten zidaten hango, jo, euskaldunek zelako lan egiteko kapazitatea daukazu. Nik ez dakit euskaldun izateagatik, ez dakit, ez da, bakizut prototipo horiek bezala gauza. Bai. Baina, bueno, hori nire aukera izan da, eta oin, apetxugar esaten dana. Baina Bai, gainera egia da, ez naz damutzen. profesio honetan, ze igual hor badaude topiko batzuk, ez? Artistak, artistak. Eta gauza bat egiten badegu, eta ni behintzat seguru nago zuk ere bai, ze ikusi zaitut, da lana. Lana. Edo lanik gabe gaude, eta orduan sortu egiten dugu, eta orduan ere lan pila egiten dugu. Ero. Edo lana ateatzen da, bat txanpiñoia bezala, bata bestearen ondoren, eta lana, eta lana, Eta ze amorrua, zeo zer ezetz, esan behar esan danean, beharra. ja. Ganera, Ja. hemen, nik ez dakit zu, ezetz asko bota, esan duzuz? Ez, esan ditut batzuk igual oso oso delikatuak, ez? Esatezuna, jo, momentu hontan aukera hau egitea, ba, telebistaren ordez antzerkia aukeratzea, niri ere hori tokatu zait, eta tripetatik atatzen dian gauzak dira, ez? Bai. Esatezu, nik hau peleatu dut, Oleana Mameten adibidez, ez? Ume auki berria, eta prozesu guzti horretan eskubideak lortzeko euskeraz, izugarrizko borroka egin nun nik. Eta azkenean autoreak berak, bere agentearen bidez, baimendu zuen, ze zeukaten eskubideak erosita, ba, Fila 7 edo Madrideko agentzi teatroko handi batek. Eta ez ziguten baimena eman nahi, beraiek zeukatalako gazteleraz. Eta nik esaten nuen, baina euskeraz bakarrik egiteko eskatzen dut, ze badakit bestea ezin dudala egin. Eta obra zoragarria da. Eta azkenean baimena iritsi eta bat batean telebistan aukera bat atera eta esan, ba, Oleanarekin egiten dut apustua. Bueno, ba, gero etorri zen telebistako beste aukera bat beranduago, ez? Baina hori apustu horiek oso momentuan bai gaizki pasatzen du, esaten duzu, ondo egiten ari naiz, gaizki egiten ari naiz. Bai, bai, momentu latzak pasatzen dire. Bai. Eta gero beste garai batzutan zeu lan, eta etorten dan guztiri bada, bada, baietz, baietz. Bai. Nik behintzat holan, ez bada bai holako gauza, ba ez delikatua irakurtzen dozule eta ez zatozu, uf, ez dut nire burua hemen ikusten, baina Ne pasa zaite nik oso gutxitan, neri korto batekin, ze normalki gainera kortoak eta asko gustatzen zaizkidialako oso esperientzi laburrak, 2-3 egunetan egiten duzu, jendea ere probatzen ari da, bilatzen ari da, eta zuretzat ere, ba, personaje igual ezberdinak ematen dizkizute, ez? Ba, profesioak ematen ez dizkizunak, aukera ematen dizute laburmetrai hauek. Eta gogoratzen naiz batean biolentzia zala eta ezin nula, ezin nula. Uf. Ikusten nulako, ba, eta ni normalki ez daukat arazorik, egiten dut edozer gauza, ez? Esaten dut, bueno, ba, personajea da, ba, no, ez dut epaituko pertsonaia eta istorioa. Baina kasu horretan, iten zian oso zaila egiten zitzaien, ba, nola zegoen kontatuta, iruditzen zitzaien, ezin nun separatu, Olatz, eta bere burua, pertsonajea. eta Olatzek ez zuen hori egitea nahi. Iruditzen zitzaion, okerra, okerra, historia hola kontatzea, bueno, denetari kontatu behar da, eta bakoitzak bera kontatu behar du, ez? Bai. Baina kasu horretan, ba, ezezkoa, gainera holaxe esan nion, ezin den nere burua libre utzi hori egiteko. Eta, bueno, ba, poz-pozik, ze oso ondo ulertu zuten, bazuten ja beste pertsona bat pentsatua, ez zegoen arazorik. Ni neu nintzen problema, ez? Esaten nola esango diet. Ze, claro, Bai. ni baten, akordatzen naz, deitu zidatela Ariel, bakizut, detergentean, casting baterako, eta, claro, langabezian nengoen, eta, ba, bai, bai, joango naz egitera. Ostras, ailegatu jadan, separata, matxistada bat, esan nuen, deitu telefonoz, eta, ba, esango diet egia, no, hau ez dut egingo, ze, claro, castinga egiten baduzu gero konpromiso hartzen duzu, eta aukeratzen bazaituzte, baina holako gauze bat, ni nire semeari galtzontzioak, garbitzen dizkiot, holako Bai, de gauza batzuk delikatua dira. Gero ni politikoko gauza bate bai, kanpaina bateako publizitate gisa, baina ez dena, claro, ni. Olatz naiz, esan nahi, ni herri txikia gean bizi gea, ez? Eta 30 urte nago nijoa lanian, zorionez, ba, orduan ni partidu politiko bateri alde jartzen banaiz, ni ez naiz personaje bat jende askorentzat. Ez naiz ere munduko ezagunena, baina bai nahikoa esateko bezala Olatzek honen kanpaina egin du orduan. Ni neuk erabakitzen badet kanpaina bat egitea, ba egingo dut. Baina ezin dut egin personaje bat dalakoan, ezin dut. Herri hontan ez, egin dezaket, ba ez dakit Islandiako kanpaina baterako, ez? Ba, botoa eman dezala jende guztia, gozan neutro baterako, ez dakit, baina ze besterako ez dut uste eskatuko zeatenik, orduan hori, baina uste diala nere bizitzako ez hola fuertiak, bai, dianak bizteralak, ez, atatzen dianak leku horretatik, ez ezin dezulako, beste lan batengatik. Bai. Ze zu hasi zinen antzerkiarekin ere bai, ez zu telebistakin hasi zinen. Bueno, nik ikasi nuen antzerkia, Basauriko antzerki eskolan, gaur egun itxita dagoena, udalak itxi zeuen, tamalez. Holako problema batzuk egon ziren, konpondu ez zirenak, eta eskola barik gelditu ginen. Ta lastima handiaz esan, jo, guretzako eskola ona eta gainera motoreaz, egiten ziren gero, antzerki, kale antzerki festibalak, udan, hau besti izan motorra herrian, eta gelditu da ordutik, eta apur bat, hola, gure herria, Basauri. Ikasi nuen hor, eta hasi, ba, kortoak, igual hasi nintzen kortoak egiten, Arte Ederretan. Eta gero Arte Ederretan, nengoela, Iban, hola, mutil bat ezagutu nuen, telebizinorako gauza bat, idatzi zuena, Agur Olentzero, agur holako gauza bat. Nik beragaz, ba, pare bat korto eginda nituen, eta esan zidan. Hau atera ezkero, ni proposatuko dut zu izatea protagonista. Eta halan izan zen. Eta ordutik deitu ziaten gero, ikusi ninduten ETB-n eta deitu ziaten, Goenkalekotik. pausokakoek, Goenkalerako. Oraintxe akordatu naiz, ez dizudala zorionak eman edo esan errementariko personajeagatik. Ikusi duzu Hombre, Errementari? baina zoragarria iruditu zait personajea. Osea, pelikula ere bai, ze egia da, denbora bespero nola guztian kaska, kaska. Baina oso polita da, eta gainera iruditzen zait, hau, zuzendari bezala esango nizuke, oso ondo aurkitu diozula puntua. Ze ematen diozu, ez dakit nola esan, kasi Monty Pythonen toke bat, ez? Hori, dago hortak bat, eskatu oso zian polita. Paulek, eskatu Ba, oso zian, ondo harrapatuta holan, dago. Zu zara holako emakume bat, bakizu latzak, Ja. Bai, baina gero komedia, ez? Claro. Latza, baina komedia. Bai. Eta horri daukazu harrapatuta tipo bat, bueno, ikusi nuen lehenengo, hasi nintzen parrez, eta esan, jo, hau. Nik ikusi nuen eta Iruditu ia, zitzaidan, bakizu ama, zein pentsatzen dutela dudan. oso aktore ona zeala, eta zu zuzentzea plazer badala, baina hori ikusi nuenean esan nuen, jo, orain ze ona dan, ze, tak, Bai, ze polita, bai, egitan, egitan. Jo, oso ondo dau pelikula. Oso ondo, oso ondo, oso erraz ikusten da, eta bai. ondo dago eginda, dauka look bat, eta ambientazio Bai. bat, eta Eta handia ikusi duzu. Handia ere bai, handia zoragarria da, Jo. ez? Handia gainera Ondo da, gabiz. gehiek esaten dute, ez? Pelikula asko, pelikula baten barruan. Ja ikusi dut bi aldiz, eta oraindik ere uste dut gehiago disfrutatuko nukeela berriro ere. Bai. Ez ez nulako disfrutatu, baizik, hainbeste gauza daude. Claro. Hain onak dira, Detaile pilo hain bat. zine ederra egiten dute, hain dira, ez? Zineastak, eta gero aktoreak ere oso politak daude, eta Ba gabiz. aukera Ba gabiz jo, ia gauza gehiago egiten dan, eta Bai, ez? Hor behar du eta pixka deitzen bat. diguten. Claro. Bai. Jo. Bestela guk sortu, gu ibili gean Sortu. bezala, webseriarekin, ez? Azkenean. Zu, claro, hori ez dizut galdetu, baina zelan, Ba, ongi, ongi. Web serie Web berri horregaz. nomofobikakin, ba. Nomofobikak, hori. Impulsoak, beti bezala impulsoa jarraitzen horren antzerkiarekin egia da oso erraz etorri zitzaigula, Amaia Lizarralde eta ni. Gero dago Pedro Fuentes, Jose Ra Camacho, Xabi Perurena, osea, azkenean Goenkalen hor egindako ere talde bat, ba, hala nola behar zan, ze azkenean behar duzu kamarak, behar duzu realizazio, bueno, behar da, nahi izan ezkero, baina gu nahi genuen gure erara egin, ez egin, ta, ez egin, guau, ahal genuen hoberena. Dirurik gabe, bueno, ba, autofinantzaketan, ez, auzolan artistikoan berriz ere. Eta orduan, ba, epeetan oso luzea izan da, ze, claro, ahal genunean egin behar zan, 6 ata zizkigu, eta ja oraintxe igo ditugu bi atal daude ja sarean, eta joango gara polika, hauenetarako egongo da pack osoa. Durangon erakutsiko dugu osoa, jende aurrean ere bai, eta bai, esperientzi asko ikasi dugu. Formato berri bat nola egin, eta iruditzen zait gainera, hori ja ez nik baizik Central Comedyko Nuriak esaten zuen, Nuria Martinezek, hemen Bilbon nola egon geran festival batean, han nazioarteko festivalean, da esaten zuen, ez da Batzuk esaten dute, etorkizuna da hori, ez da oraina, ja iragana da. Osea, webseriak ja Europa edo Amerika edo Asiari begira ja berriz ere arrastaka igoko gera makina horretara, ez? Baina Euskal Herrian nik uste dut dela, ba, profesioa dau bizi dugun, sektoreak bizi dugun momentu zail honetan, aukera polit bat. Aukera polit bat, talde txikian, korroak bezala planteatu daitelako, eta nik uste dudalako ere badagoela hor interes bat, nola hala ikus-entzunezkoa piztu arazteko. Eta sinesten dut goitik ere badagoela, goitik esan nahi dut gure dirua gestionatzen duten erakundeetatik, ze batzuetan badirudi goikoak direla ez dakit nor, ez, azkenean gurekin lanean ari diren edo guretzat lanean ari direnak dira, ez? Eta ikusten dut, sentitzen dut badagoela palpito bat, eta, bueno, Zuk uste, egingo ditugula gehiago denok. Nik uste, telebista ikusteko modu aldatzen ari dela. Bai. Ez telebista, okertu egin naiz. Serieak, istorioak, pelikulak. Claro, norberak ja dauka aukera nahieran bezala, ez? Zuk nahi duzunean ikusteko zure produktua, ja ez zaude ordutegi batean, bueno, gaur astearte badago jendea, bai, ez ze ritualak ere politak dira, ez? Astearte gauean, hau, edo zinea joango gera lagunekin asteazkenetan, edo hori polita da. Baina telebista bezala kontsumitzeko produktuak ikus-entzunezkoak ja ez da modu bakarra. Dau plataforma handi horiek, Netflix, HBO, ez dakit Bai, zer, eta zu horiek, zeuk, ez da? bai, ezartzen zea streamingen bidez edo hautatzen duzu nahi duzun produktua, eta hainbeste kanal eta hainbeste aukera dauzkagu, ba, hor dagoela, ez? Eta oraindik, jarraitzen dute audientziei begire. Telebistak bai, gure telebista behintzat asko begiratzen ditu audientzia, baina kanpokoak ere bai, ez? Nik badakizkit serie batzuk pribatu kate handi hauek kendu dituztela horrela audientziengatik, ez? Edo egunez aldatu orain, hau, La Casa de Papel, hasi dira ematen azkenengo denboraldi honetan astelehenetan, orain aldatu dute, ze ez dakit ze Gran Hermano, egunez bueno, ari dira elkarri konpetentzia ez? Bai, taka, ta. bai. Ez dakit, baina gero jende pilo batek ikusi du, Orduz hori kanpo, plataformetan, bai, hori da, edo orduz bai. kanpo, edo nahieran, edo ez dakit, hemen Euskal Herrian alde hortan. Bueno, oso momentuz produktu gehiago egin behar da, ez? Hori espero dugu, ze badago bastante eskas. Nik ikusten dut, jo, nire pertzepzioa da aspaldien ez dut ETB zapaldu. Baina ez dala lehen, gauza pilo bat egiten zirela. Bai, nik uste Telesaio pilo bat, eta orain pila bat, pila bat. hau Momentu batean desangelau Goenkale egiten puntu. bazan, Goenkale zeuzkan bi edo hiru batera, ez? Eta ez pasan serieak ziran fikzioko DBH bat egongo zan, Goazen bat egongo zan, zeuden nola fikzioa eta Aukerak. saioak uztartzen zituzten produktu asko. Ez bakarrik serieak, ze serieak egin dira, eta pila bat eta onak. Horregatik hori dena. Eta zer gertatu da, ez dakit. Nik Ba, gertatu da, nik uste dut, dirua krisiak harrapatu duela ETB ere bete-betean, daukaten dirua behar dutela beraien etxea eta programa mantentzeko horiek egiteko, baina fikzioak behar dituen diru sarrerak, ba, ez, beraien hitzetan ez daude. Hor nere iritzi personala da, ba, lortu egin beharko da. Jarri egin beharko da, ze sektore hau nahi baldin badugu martxan jarri gure identitate kulturala fikziotik ere, liburutik egiten dan bezala edo zinetik egiten dan bezala, nahi badugu uztartu, ba, jarri egin beharko dugu, bestela jai daukagu, ez? Baina nik uste dut hor intentzio asuntu garbi bat egon behar dela, ez? Hau ez dakit oso ondo galdera edo gaia nola planteatu, baina emakume moduan zuk, diferentziak igerri dituzu edo zailtasunak, profesio honetan, bai zuzendari moduan edo aktore moduan, ba, zera, emakumea izateagatik. Nik neuk ez dakit sentitu ditudan, ze nola ez ditudan mugak ikusten eta aurrera joaten naizen, pentsatzen dut egon dirala ni jakin gabe. Baina ni adibidez oso entzuten dudan bakoitzean soldata ezberdintasunak daude pentsatzen dut, eta gure artean ere egongo da. Niretzako Ni be berdina ere, hori baina nik oso ez dakit, flipantea baina egiten zait, eta bai. pentsatzen dut baietz, ez, ze egongo da, ze leku guztitan dago. Baina iruditzen zait gure sektorean ezinezkoa bat bezala, baina gero ez da egia, gero ikusten dugu, orain bakizu hemenen nagoela juntan ere sartu eta juntakide bezala, eta asko pentsatzen dugu horri buruz, ez? Ba, emakumeen ikusgarritasunari buruz gure profesioan, bai, arte eszenikoetan eta zinean, eta egia da, ba, podereak eta erabaki handinak hartzen dituzten lekuetan gizonak daude. Emakume zuzendari gutxiago daude, ekoizle nagusi edo, ez? gutxiago daude, orduan ekipoetan emakume gutxiago dago, orduan pentsatzen dut baietz, badagoela horrelako tendentzia bat, leku askotan emakumeak zailagoa dutela sartzeko. Batez ere, teknikako ofizioetara dedikatu nahi badute, edo ardura goruntz badoaz, baina nik neuk ez dut sentitu, gainera ni naiz sortzekoa, orduan, langabezian nagoen bakoitzean, ja, Egiten duzu sortu. zerbait sortzen dut. Nik bai igerri dut. Saltxan batetan sartzen naiz, koprodukzio bat egiten dut beste antzerki konpainia batekin, bueno, beti egiten dut, ez, aurrera. Zuk? Nik igerri dut, oin adibidez, antzerkian gabiltza, ika, koadernoa zuri, bueno, hiru emakume, oholtza gainean. Eta lan gehiena egiten dugu azaroan, Eta hau da, martxoan. Eta martxoan. Eta emoten du, hilabete horiek, bietan, egin behar duzula lan, eta beste guztietan ez, zergatik, emakumea zarelako, eta emakumeei buruzko istorio bat kontatzen dozulako. Eta bai igerten dut, etiketa ja segituan ipinten digutela. Hau, honek, zuzendari honek, emakumea da, eta claro, emakumeentzako zinea egiten du. Hori gizonen kasuen ez da gertatzen, gurean bai. Bai, etiketak badaude, eta gero lehengoan egin ginen, jo, mama inguru zoragarri bat egon zan zine, hor, Lekeitiokoan, ez da? Bai, Lekeitioko zine bileran. Eta hor atatzen zan, Aurora Iturriozen hitzek, igual asko lagundu gintuten mahai inguru hura eramaten, eta berdintasunaren begirada, ez? Ez hainbeste igual, gu emakume gara, biak feministak, pentsatzen dut, guretzako hori naturalena da. Batzuentzako arraroa da, bezala, guretzako hori normala da, nola ze izango zea bestela, ez? Baina berdintasunen begirada bai dela beharrezkoa, ez? Eta hor emakumeak edo gizonezkoek jarri dezakete hori. Baina zoritxarrez, gaur egun esaten genuenean gazte horiek rolak errepikatzen ari direla, eta ez beti onenak, ez, genero ikuspuntutik, eta produktu batzuk ikus-entzunezkoan serie batzuk, estatu mailan ere bai, ze hemen gutxi dago aztertzeko. Hori ez dutela egiten, ez? Eta rolak berriro ere bueltatu direla, matxismo horretara, oso estereotipatuta dauden gauzak, bai, zatarra baldin bazera ez duzu ligatuko, poto, baina gauza batzuk gezurra dirudila oraindik ere daudela gure egunerokotasunean, ez da? Gure gure Ero adina serie horietan, izen behar zara argala, kasi ia top model eta gaztea. Eta kanon horretan, eta gero, bueno, ikusiko dugu, igual interpretazio kursoren bat egin baduzu, eta moldatzen bazara, sartuko zaitugu edonon, bardin dozku, erdipurdiko aktorea bazara, baina ai, horren guapa zara. Hori be badago. Hori ere balore, bai, sobrevaloratua dago, noski, beti edertasuna, ez, edertasuna. ikusentzunezkoetan da, Eta claro, ez ofizioa eta ondo jakitea, zeurea, ez da, eta antzesten, eta edertasuna, barneko edertasunari kasu handirik gehiago Eta ze egiten. garrantzitsua dan hori gizarte sano batentzat, ez? Gure ingurukoentzat eta guretzat ere, bai, egun guztia perfekzio eta horren existitzen ez den perfekzio horren bila egon behar den gizarte horrentzat, ez? Osea, ba, hala por ahí, gure istorioak edonor kontatu dezakenak eta importanteena da zu zeu, ez? Bai, eta mugarik ez ipintea, ez? Jo, claro, eske adin batetik aurrera zailagoa da, hori geure buruari esaten badiogu, desanimatu egingo gara. Ez hori bakarrik, lehengoan aipatzen zuten, egon ginen hor Oronan zoragarria egon zan, Goiena ere tartean zebilen, hola, ikus-entzunezkoei buruzko enkuentro batzutan, ez? eta zeuden, Finlandiako eta Noruegako aditu batzuk, emakumeak, ezkoak haiek ere, eta aipatzen, ez? Eske ikuslego potentzial handi bat ere adin batetik aurreragoko emakumeena da. Eta beraiek dituzten interesak ere hor daude. Orduan zergatik mugatu istoriotxoak bakarrik, jende gaztetxo horiei, noski behar direla gazteen istorioak. Eta 30 urteko bat igual, gazteen istorioa interesatuko zaio 60ko bati ere, bera ere gazte izan dalako. Eta 20ko bati ere igual interesatuko zaio 60ko baten istorioak, bere amona, bere ama, ez dakit zer, bere norbait ikusten duelako hor, ez? Azkenean unibertsala gera gure maitasun eta gure behar horietan, ez? Bai. Egia da. Zelako rolloa daukagun, eh? Jarraitu dezakegu hemen hiru Jarraitu ahal dugu, arratsalde kafezito batekin, eta Bueno, ba, ber hurrengoan ere berriro elkarrekin lanean tokatzen zaigu, jo, eh? Edo bestela asmatu egin Zer beharko nahiko dugu. zenuke egin? Zer Nik esaten egingo dizuten neuke hori? Ai, zer nahi egin? Sorginei buruzko istorio bat, Ai, ze sugarramur, polita. baina ez, Ez inkisizioare. Ez dakit. Hortik kontatuz, beste leku batetik. Beste leku batetik, zelangoa izan da hemengo Emakumea, ez da, de euskalduna da, aspaldi, da, ze galdu dugun, ze irabazi, ze, ez dakit, hortik, holako, ez oso berez historikoa, baizik eta istorio bat barnekoa. Ze sorgina azken finean da sortu egiten duena, hau da gu, ez da? Ba, horri buruzko zeo zer, egingo neuke gustora. Bai antzerkian, bai telebizioan edo Edo baita zinean, edo webserie batean ere edo bai. webserie batean, hori da. Osea que, bueno, lau leku gutxienez baditugu, osea que Bai. Topatuko gera seguru. Ojalá.